Aizu, badakizu, udagiroa gertu dugun honetan, batera eta bestera mugitzen direnak honezkero inguruan izango dituzue, guk ere horretarako gogorik badugu, baina momentuz eutsi egin beharko diogu, aktualitatea bate jarraitu beharko du eta, aizue, guazen basamortura, bardeetara, Ane Lindane, zer kontatzen diguzu, zer zabiltza Euskal Herriko basamortu alde horretan edo Euskal Herrian zabiltza edo non de Montre, edo eta Landalduz aldean, ez dakit, estatu batuetako, Mojave basamortuan, nun zabiltza? Haupa, kaixo! Haupa zuek, ez, nien nago bardeetan, ni Urdaibain nago. Hauze Urdaibai dugu, baina badakizuen nola dutzen gauzak orain aldaketa klimatikoarekin. Hori bai, kaza batzuk ikusi ditut, kaza bombardero batzuk ikusi ditut, ez dakite gerran bagauden, ez dakit zer daukagun bakiala gerra, baina nik badaezpadan egin dut puzkerra. Militarrik ikusi duzunik ezinuka, bardeak hori dute, ezta? Alde exotiko hori esan genezake, Espainiar ukitu hori, Nafarroan beti badute ohitura hori, ezta? Espainiar batasun horretan, Nafarroan begiko duten puntu estrategikoak kokatzen dutelako, zer moduzko giroa dago hor bertan, zer nola ikusten duzu kontua? Nik zintzoki esate dizuet, ez dut ulertzen nola hemen bizi diren artzain eta bueno, hemen basamortuan bizi diren pertsona guzti hauek ez dituzten harriak hartzen eta ez dizkieten harrikadak botatzen kaza bombardero naskagarri horiei, mesedez. Osea, etzen ja soilik kazek egiten duten zarata. Zarata hori gainera benetan beldurgarria da, osea, ematen du pelikuletan entzuten diren orain sartzen dituzten zarata horiek bezalakoxeak, monstro erraldoi bat agertzen direnetakoak, halako zarata grabeak, baino metalizatuak, halako gauza arraro bat, eta horretaz aparte, bombak botatzen ari ziren. Bombak, mesedez, hau erreserba natural bat dela. Osea, gero eta hortik bat zegoen lakutxo bat, eta esan dut, ostia, jarriko naz amenen bolaz eta hartukot bainito bat, dagoen bero honekin, ez? Eta ez, dana karteletaz beteta, ez, mesedez, Espainiatu hemen hegaztiak daude, eta babestu behar diren hegaztiak daude, eta gaurri hauek hor bombak botatzen, hortxe bertan, mesedez. Mesedez, noiz de Mondre alde egiten duten emetik. Ez ditugu hemen behar. Ez, nahiko gai gara gure basamortuak eta gure giro naturalak eta gure inguru naturalak zaintzeko. Zalantzarik gabe, Euskal Herria ikaragarri anitza da, eta Euskal Herrian danetarik daukagu, aritzak, pagoak, toki ezeak eta hobexek bezalako toki lehorrak. Zoragarria da. Handik ez oso urrun, Gladys del Estalen heriotzaren ekitaldiak izan dituzu, orain egun gutxi, 54 urte igaro dira, baina gauza batzuk ez dira asko aldatu, edo okerrera egin dutela esan genezake, mehatxu nuklearra, uraren negozio erraldoia, etorkizun eskasa, akaso. Baten batzuk diote planetaren akabera datorrela. Akaso esan beharra dago giza espeziaren amaiera dela mai gainean duguna, eta akaso ez da zertan tragedia handia bat izan? Ba bai, hala da. Oraindik ere mundu hobe baten alde borrokatzen duten guzti hoiek zigortu egiten dituzte. Gauzak zoritxarrez ez dira gehiegi aldatu, baina aldatzeko borrokan jarraitu behar dugu Gladys egin izan zuen moduan. Bera, eredu izango dugu beti. Ederki, Ane Lindane, kolpez kolpen, bardeetatik, konexioari amaiera eman aurretik gauza garrantzitsu bat dugu. Azken asteetako analisietan aipatu dugun bezalaxe, hauteskundei tarte handirik ez dugu gaur egingo, baina boxeko zure laguna hortik zehar ez duzu aurkitu, ezta? Ze ikusi dugu sare sozialetan, oraindik ere arrastoak segitzen duela, eta baten bati ez zaizkiola gustatu zure iruzkinak, tira? Humore azidua eta emakumezkoek egindakoa, ez da izaten ez, askoren gogokoa, ez da? Zuek zergatik uste duzu onaino etorri naizela. Boxeko ipotxaren bila nabilelako, emetik dabil, kabroi, que se esconde por kabroi. Ane Lindane, besarkada eta muxo handi bat, eta itzuli mesedez osorik basamortu eder horretatik, Euskal Herriaren ertz eta paraje askorentzat ez ezagun horretatik.